azararen 25 honetan protokoloetan ipini nahi dugu arreta berezia. Indarkeria matxista estrukturala dela eta bueno, ba, egungo eredu patriarkala indarkeria hau erabiltzen duela ba gu kontrolpean izateko eta beraien eredua iraunarazi ahal izateko. Hortaz, indarkeria matxista esparru guztietan ematen da, espazio bat ere ez dago horretatikat, eta bueno, ba, zerbitzu publikoetan, zerbitzu pribatuetan, industrian, eta bueno, erakunde zein sindikatuetan ere birproduzitu egiten dela indarkeria matxista baita ere. Horretarako gaur exigitu nahi ditugu, tresnak eta betarteko eraginkorrak behar ditugula, horreri aurre egiteko alegia, ba, gehienetan egoera hauek isilarazi egiten direla, ez direlako salatzen. Hortaz, bueno, guztion ardura dela aldarrikatu nahi dugu, baina guztion ardura hauetan ere argi dago bueno, ba, ardurak ez direla guztiontzat berdina. Alegia, gu geu oraintxe bertan berritu baitugu gure barne protokoloa eta tresna honen bitartez hori da justuki nahi duguna, ez? Ba, emakumeak bitartekoak izan ditzagun egoera hauei aurre egiteko.